Eskubide sozialen gutunak pentsionistekin batera urtarrilerako greba deialdi orokorra egin dute. Eta bestalde, Marabillas gaztetxeko 22 gazteak absolbitu egin dituzte. Bitartean, Altsasuko 7 gazteak dagoeneko 3 urte daramate ziegan. Iruñan manifestazioa larunbatean. Eta beste kontu batekin, Katalunian orain zestapunta delitu bihurtu omen nahi dute. Bai, delitu zestapunta. Gertatzen dena da, lotura bat bilatu nahi dutela. Eta ezin, sekretutxo bat esango izuet, lotura kontatuko izuet. Elkartasuna, horixe da lotura. Euskal Herria Kataluniarekin urtetan izan duen elkartasuna. Eta hori da, islatu zena ere larunbateko manifestazioan Donostian. Eta elkartasuna hitz egiten ezin ahaztu du Txile. Ikusi duzue, 42 eraildako baino gehiago eta minutuz minutu gora doa. Atxilotuak, bortxatuak, torturatuak. Eta nire galdera da, eta nazioartean non dago? Non daude Venezuelan aurka atera ziren guzti haiek? Bai, barkatu. Hauek laguna dira, ezta? Hauekin ezin sartu eta isiltasun mediatiko instituzionala hori izango da. Eta bitartean, Espainian, estatuan, 3 eraildako 48 ordutan, 3 emakume erail dituzte 48 ordutan. Gerra non nahi. Baina guk argi daukagu. Guretzat importantena da maitasunaren apologia. Eta horregatikan atortxurrokeko sarrera guztiak jada agortuak daude. Denak agortuak, maitasuna, apologia. Eta nostalgikoentzat, badakizue iragan asteburuan, lapoia eta barrikada, drogasekin. Eutsi goiari, kolpez kolpe. Rock and rollaren etorkizuna, hau dela! Etiratenatikat! Noraino duko zara, noraino maturtuko, gure buruan azaitzeko zerituko sohorekin, lakaren matxinara, zerbait dukabituz, gure buruetan ezen bera ez da dizun gatuz! Etiratenatikat! Berriz ere esandakoa, gaur bigarren kolpez kolpe dugu eta aktualitateaz hitz egingo dugu humorez. Beti ere puntu hori jarri nahi diogulako, baina noski, gonbidatuak behar horretarako solaskideak eta gurean gaur berriz ere gurekin. Miren Legorburu, Gabon eta mila esker berriz ere. Gabon, zuei, nire eta zoroitzari. Uste zenun libratu zinela, baina Katalunia pilpilean dago. Bai, bueno. Hementxe, nahi dezuenean, badakizue. Ongi, miren, eta bestalde, Tesan Donegi daukagu, Gabon, eta mila esker zuretzat estreinokoa gaurkoa. Bai, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zuri etortzegatik. Nire iritzia emango dut, ez naiz ezertan aditua. Bueno, hemen Mirenek beti esaten du polibalienteak direla, hemen agertzen direnak, beraz polibalienteak izango gara. Poliinkontzienteak, perdón. Hori da. Eta Unai Apaolaza filosofoa, zu ere aditua, ez aditua denetarik egiteko prest? Batzutan bai, bestetan ez, egun. Bueno, importantena hori da. Baina, bueno, esan dugu hasieran ere, noski, badakigu, egunotan zer dan izpide nagusi eta Katalunia dugu. Ondorioz, ikusi dezagun zenbat gauza gertatu dira Katalunian, eta horretarako bideo laburtsu bat jarriko dugu, zuek ere kokatzeko zer gertatu den, katalanez da, esaiazu egia. Zenbat Kataluniera zenbat ikasten ari gara azken aste hauetan, oraindik gehiago ikusiko dugu, ikusi dezagun bideoa. Seguint les consignes a les xarxes del Tsunami Democràtic, milers de persones van desplaçar-se dilluns passat a l'aeroport amb la intenció de col·lapsar-lo. Es van haver de cancel·lar més de 100 vols. El punt més calent va ser l'aparcament de l'aeroport, on hi va haver un enfrontament entre un grup de manifestants i agents dels Mossos i la Policia Nacional. L'endemà, Òmnium i l'Assemblea Nacional Catalana van convocar un acte de rebuig a la sentència a les immediacions de la delegació del govern espanyol. L'acte va transcórrer amb total normalitat. En paral·lel, però, un grup de manifestants es va encarar a la línia policial. Hi va haver algun llançament i es van produir càrregues i alguna detenció. Va ser l'inici de la primera nit d'aldarulls a la ciutat, amb barricades arreu, llançaments a la policia i tècniques policials qüestionades, com aquest carrusel a la plaça dels 5 Gols. L'endemà el CDR van convocar una altra protesta que va omplir de paper de vàter la intersecció de la Gran Via amb el carrer de la Marina. A la nit, un grup es va desplaçar a la Conselleria d'Interior totalment blindada. Tot plegat va derivar en una altra nit de barricades que aquest cop van afectar també vehicles aparcats.
La policia va fer servir gas lacrimogen i alguns encaputxats pirotècnia contra l'helicòpter policial. El dijous la convocatòria del CDR va convidar a omplir de pilotes als jardinets. En paral·lel, un grup d'extrema dreta, que els Mossos no van encapsular eficaçment, va sortir de la plaça d'Artós. Alguns van arribar al centre de la ciutat i van apallissar un noi al carrer del Rosselló. Tancada la nit, de nou hi va haver barricades cremant. Aquesta vegada, però, molta menys presència policial. Un grup es va desplaçar a la delegació del govern i allà sí es va viure una altra batalla campal. Divendres, dia de vaga general, les marxes per la llibertat van arribar a Barcelona. A la tarda, 500.000 de persones es van manifestar al Passeig de Gràcia. Va ser també la nit d'aldarulls més intensa, sobretot a la plaça d'Urquinaona, on es va trencar el paviment per llançar-lo contra la línia policial. Els Mossos van fer servir el canó d'aigua per primera vegada i la Policia Nacional va carregar amb duresa de nou, també, disparant pilotes de goma. L'actuació policial, de nou qüestionada, va motivar una nova concentració dissabte a la plaça d'Urquinaona. Un grup de manifestants va formar un cordó davant de la policia per rebaixar la tensió. En aquest punt no hi va haver incidents i es van desplaçar a la zona de la Rambla en un grau molt menor que els dies anteriors. I novament a la delegació del govern, Pícnic per la República va convocar ahir una altra protesta. Convidava els manifestants a convertir aquest punt en un abocador. Va ser la primera nit sense cap tipus d'incident entre manifestants i policia. Un final més tranquil per a una setmana que ha acabat amb uns 200 detinguts a tot Catalunya i amb 28 persones en presó provisional. També hi ha hagut 600 ferits, 12 dels quals continuen hospitalitzats. 6 es troben en estat greu, 4 amb lesions oculars i un policia nacional en estat molt greu. Etxeek izan dira irudi hauek, BTV Telebista, Kataluniako Telebistaren BTV irudiak izan dira benetan zoriontzikoa. Bai bereiek eta bai TV3ko kazetariak egiten ari diren lana, benetako kazetaritza. Egun hontan kazetaritza gehiegi ikusten ez egun hontan benetan eskertzekoa dira irudi eta lan txukun hauek. Beno, astera goaz, Unai, hasteko eta pixoat hola berotasunean sartzeko eskatuko nizuke, ikusten dugu zer gertatzen ari dan Katalunian, baina analisi txiki bat egiteko, trinkotasun bat emateko nola esango zenuke? Bueno, aste bete eta gero nik uste dute esan daitekela politiko asko jokoz kanpo ditu dirala, eta diskurso asko ere bai, jokoz kanpo, alde guzitakoak esaten zena Kataluniako prozesua baketsua zela, ikusten da ere badaudela manifestazioan ikusi da istiluak ere egon badaudela. Nik uste dute inguruko azalpenak ere ez dirala askotan egokienak izan. Bertako gaztea dira, horrek gazte generazio berri bat ere agertu da, horrek esperantza izpi batzuk ere ematen ditu, eta politikoak atzetik datozela. Ez dakit hain uste dute atzo batera zutela autodeterminazio eskubidearen alde parlamentan bozkatuko dutela eta bestea. Bueno, nik uste dut norabide honean urrats bat dela, baina ez dela nahikoa, gehiago espero zitekela, politikoagatik. Eta aurreko astean aipatu nuena, hemen herri antolatua mugitzen ez baldin bada, ez da ezer mugitzen. Eta Euskal Herriari begira berdin, Euskal Herriari begira nik uste dut ere gehiago espero zala klase politikoaz. Hemen ez dakit hortaz hitzen dugu gero, baina manifestazio bat egitea nik uste dut ez dela gauza duen bezala ikusita, ez dela nahikoa, inondik inora. Eta gehiago exigitu bertzaiela gure ordezkari politikoari eta jendarteari ere bai, noski. Pixka bat, miren, analisi ez gain, analisi nik uste zorrotza, fina egin duela unaik, ikusten dugu, horri irudietan ikusi dugu, ez da, izugarrizko oldarraldiak poliziaren eskuetatik, ikusi ditugu zenbat zauritu dauden, zenbat atxiloketa batzuk ere izugarriak dira, ez da, sekretak nola daramaten neska bat, ez dakize, izugarrizkoa dira irudiak, eta naiz eta beraiek ez ikusarazi nahi, ikusten ari dira, sare sozialak ditugu. Bai, orain badago tresna bat agian lehen ez zegoena eta orduan isiltzen saiatzen ari diren arren, fokoak toki jakin batzuetan bakarrik jartzen dituzten arren iristen ari da, ez? Jendeak jakin nahi duen jendeak badauka orain non ikusi, ez? Hori ikusi dugu udaberri arabiarretan eta hori ikusi dugu beste toki batzuetan ere, eta sare sozialak betetzen dute berez informatiboek, bete beharko luteken tokietatik informatiboek informaziotik gutxi dute, ez? Inoiz baina ageriago gelditzen da zenbateraino diran manipulaziorako tresna, ez? Guk askotan esaten genuen eta ez zaigu sinisten.
ez? Osea, ez sinistu hor agertzen dena, eta bain katalanak euren azalean bizitzen ari dira, oso gogorra da. Hori gertatzen ari da, ez da? Kataluniatikan jende asko, ez da? Hau gertatzen ari bazaigu egun zer etzen gertatuko Euskal Herrian garai batean, orain dela urte batzuk. Bai, dena zilegi zenean, haiek ere, ez da alperrik, osea, alderdien legea katalan independentisten botoekin onartu zen. Nahi desan, haiek bat zeuden, uste zuten beharrezkoa zela. Ez, horrelako erantzunen bat ematea. Doain ikusten dutenean, ez, esaten den guztia, telebistak esaten duen guztia, ez dela egia, asarrea piztu zaie, ez, dela gutxi ikusten nolako bineta bat edo, ez, eta altzan neska bat, zijoala pankarta batekin eta jartzen zuen, erakutsi zen idaten Espainia Estado de Derecho ez dakizar zela, eta sinistu egin nuen, hori da nere errua. Benetan sinistuta zauden, ez? Nik gu bizitu genuen, nire oantxe etorri gu bizitu genuen, gure alaba eraman zuten paisanos jantzitako polizia batzuek gauerdian pistola jarri eta kotxe partikular batean. Ni joan izan denuntzia jartzera sekuestroagatik, polizia espainiarra zen Garzonen aginduz. Dena zilegi. Dena zilegi, dena balio zuen. Gazte horiek zerbait egin dute. Hori da, eta gainera sinistu egon gazte guztiak kriminalizatuak zirela. Bai, ez da, oraindik ere, gure herrian, badago gazte generazio bat galdutzat eman dezakeguna. Bere bizitza, usteltzen utzi duguna espetxean, zerbait egingo zuten. Katalunian, hori ez, ikusi genuen irudi hura ikusi nuen ianik, neska hura eramaten zutela. Alaba. Haiek bai, niri etorri zitzaidan. Eta badakit honek umore puntu bat behar duela, holakotan koste egiten da umore puntua atatzea, baina guk aurrea egin dugu eta Kataluniak ere aurrera egingo du. Argi duzunean, zer dan behar dezuna bizi irauteko, herri bezala izateko indarra atera egiten duzu, eta katalanak hori erakusten ari dira. Egurrak, gezurra, aurrera egiteko borondatea dutela. Eta Itzein dezaket? Bai, uzten dizut, Tesa. Ez zuen artean hitz egin lasai, etxean gaude, eta umorea sartu behar da hori da. Aipatu duzu, ez? Orain jende askok ireki dituela begiak, ez? Nolabait, Kataluniakoa ikusitea, Katalunian eta Espainia osoan, ez? Baina ikusten Euskal Herrian ere gertatu dela, ez? Gertatzen ari da. Askok sentitu dugu etaren errua, ez? Guregan. Nolabait, erru horrek ez digutzi ikusten beste guztia, ez, zertza hori. Eta nik uste Euskal Herrian gertatzen ari dela. Orduan, ontzat emango dugu, ez? Bai, irakurketa alde hona, izan daiteke hori, ez? Bai, batean denok deskuritu zer dagoen, ez? Estatuaren makinariaren atzean. Baina makinaria horren atzean ere ikusten da urduritasuna, ez da? Lehengo eguneko irudiak ikusita ospitalera joan zanean Pedro Sánchez Espainiako presidentea eta zuzendaritzak esaten etziela harrerarik egingo ez bazituen beste kolpatuak, zaurituak, bisitatzen, hartatzen. Horren aurrean eta medikuak beraiei arpegiratzen hori irudi ikeragarria da, oso irudi indartsua da, ez da, Tesa? Bai, lehen komentatzen genuen, ez? Bere gobernuak babesten ditu, ez? Hemen ezingo genuke hori kontzebitu. Alata guztiz ere, gobernua bada, baina gero bada gizarte zibila, Esan, liceu osoa zuti jartzea, hor dago la creme de la creme de la societat catalana. Orduan ze pensatu behar du, euskaldunak ez garela hain ausartak, zer hori. Asarrea piztu zaiela orain. Eta, guk arrazoiak dauzkagu aspaldi, ez? Eta aspalditik daukagu, euri golpez piztu zaien olapait, lehenengo asarre horretan daude, ez? Osea, dibortzioaren bidean lehenengo eztabaida sutsu hoietan, ez? Eta, gu aspalditikan daramago dibortzio prozesu saio honetan. Ez dakit zer gertatzen egon gori, baina Alsasukoaren aurrean, por ejemplo, ez eukitzea kapazitatea gure artean, ez? Batu eta horri aurre egiteko fundamentuz, ez dakit. Baina, gu, larun batean, manifestazio batean egon ginen, politikari katalanak politika egiteagatik espetxeratu dituztelako. Eta gure politikariak espetxe kondena osoa beteta atera dira, eta hemen ez da horrelako ezer aldatu. Ohituta gaudelako, ez asumituta ditugu gauza dira, ez? Nik eta hori da, igual hemen falta dana pixka piztutzeko, ez? Hor, badago argazki bat, Katalunian urriak bataren bueltan edo urriaren 3. baga generalen ingurukoa da,
eta hor agertzen dira takatakakin eta karriken dute, ez? Nola posible jendarte bat olako neurri horietara iristea, ezta? Baina nik uste dut erantzuna simplea, gero egitea zaila hala, ez? Estatuarekin konfrontazioa sortu behar duzu. Konfrontatzeko modu berri bat da, hemen beharko duguna gauza horieta iristeko, ez? Olako polarizazioen mailatara iristeko. Katalunian egin dute, Katalunian estatuarekin konfrontatu egin dira, eta konfrontatzen zeanean, Rosa Luxemburgek esaten zuen bezala, katetaz konturatzen zera, lotuta zaudela. Hori da, eraiki behar duena independentismoak hemen Euskal Herrian. Estatuarekin konfrontatzeko modu berri bat. Bai, ja ikusten hori gara izan da, nondik jo dezakeen, izango da, komila ez violentoa, izango da pixka soberania hortan sakontzen duena, desobedientere izango da, baina hortan azten ez geran bitartean, hortatuko izugarrizko injustizien aurrean, gelituko gara. Kontua da hori, ez da? Jende askok esaten duena, desobedientzia nola? Zeintzu dira mugak? Mugak daude? Lehen esatezun tesak ausardia. Zer daukagu ausardia, beldurrak, komplejoak, zer daukagu nola? Igual, herri katalana oso batua dago, ez? Ideologikoki ematen du behintzat, momentu honetan behintzat, ematen du danak batera da zela, ez? Guk hemen folloi badaukagu, osea, ez? Hemen abertzaletasuna ez dago oso argi zardan, ez? Osea, igual, autodeterminazioaren alde egon gaitezk, baina ez independenteak izan, ez? Ez dakit, igual erabakitzeko eskubidea esan daiteke autodeterminazioa, ez zolako gauza batzuk. Bai, erabakitzeko eskubidea, baina esaten du, erabakitzeko eskubidea bermatuta dugunean, batzuek agian, hori defenditzen duten batzuek, ez dute independentziaren alde egingo. Ados, onartzen diguten bitartean, David Fernandezek esaten duen bezala, nik hauteskundetan galdu nahi dut. Nik nahi dut, urna jartzea, eta hor galduta, eta onartuko dut, hori esan dugu beti. Folloi hori nola konpondu dezakegu? Nik uste mito handi badala, horre, badago erabakitze eskubidean alde dago jendea, baina independista ez dana. Egongo dira, baina oso gutxi. Normalean, erabakitze eskubidean alde dagona, da erabakitze eskubideakin zerbait ateratzen duelako, eta hori da independista. Hori da espezie erraro bat, unikornio rosa hori bezala. Nik ez dut ezagutzen, benetan erabakitze eskubidean alde dagoen persona bat eta independista ez dana. Bueno, erabakitzaren alde agertzen dena. Itxoin, bai, hori agertzea, gauza da agertzea. Ez desobedientziara inoko konpromiso hartuko duena. Bai, hori da, Isabel Preislerre bai, pobreziaren aurka zegoen, eta bai, esan duena, azkena logika bera da, igual azalduko. Baina, nahiko teoria txatxu eta liberala daukat, inguru hortan, horren inguruan. Izan daiteke autodeterminazioaren alde zaudela jakin nahi dezulako herriak zer erabakitzen duen eta zuk ere zure postura edo aukeratu nahi dezulako. Baina gero independentea izateak ze suposatzen duen jakin arte ez dezula argi. Nola biziko gara independente bat gara? Hori da, galdera nagusia ez, hobeto biziko gara? Azkenean zer da importantea? Nik nire hizkuntza defendatu izango dut, nire kultura garatuko da hobeto independentea ba naiz. Kontua da, burujabetzaren ariketa zilegi den tokietan, Quebecen, Eskozian, kontrako iritzi atera da. Eta horre inork ez dauka ezer esatekorik, utzi egin zaie, erabakitzen, eta erabakia kontrakoa izan da. Erabaki horretan, referendum horretan parte hartu duten guztiak egongo dira ba eskubide hori gauzatzearen alde, eta gero hartuko du bakoitzak bere jarrera. Nik uste dut hori bereizten duela demokrata izatea edo ez izatea. Ez dakit, baina unaik zioen aritik ere, ez dakit, nik uste dut egia da erabakitzeko eskubidearen alde dagoen askok da zeo zer eskatu nahi duelako, ez da? Eta zeo zer eskatu nahi dezunean da, galdera, zuk esan dezuna tesa, ez da, beldurra, hobeto biziko gara, nire galdera izango litzateke, okerro bizi gaitezke, orduan. Okerro bizi gaitezkela nik uste tarri gara, ez? Bueno, nik uste bai, ez? Denetatik egongo da, nik uste dut irabazteko bakarrik daukagula, ez dagoela, baina benetan esaten dut oso argi ez da postureo kontu bat, eta ez dut Espainiar estatuarekin bakarrik konparatzen. Nik Frantziar estatuarekin konparatuz ere asko zero beto biziko gera, guk kudeatu ahal izango dugulako eta arnasgune bat izango dugulako. Guk nahi dugun bestela kudeatzen. Nahi gazkera zuzuk, ikuste zaitut hor. Itzein nahi hortan, baina emakume ikasten geranean, badakizu hirurak hemen, bota. Behingoagatik gehiengoa izango naiz da. Nik uste, esaten du, zer nolako izango da estatua, ez da lortzen danean, ez? Badago muestra bat aurretik antzu, segun nolako independentismoa sortzen dezun,
segun ze gairen inguruan polarizatzen duzu independentismo hori, gutxi gora bera halako estatua sortuko duzu, ez? Zuke independentismoa baldin bada, Katalunian bezala eskubideen aldekoa, demokrazian sakontzearen aldekoa, pixkat hortik handi joan independentismoa, estatua lortzen duten egunean, ez lortuko dute, antzeko zerbait izango da, ez? Gero gaine, parean daukagun estatua ere ez da marabila bat. Hori gainditzea ere ez dela zaila, ez? Ez da bakarrik hori gainditzea, guk zerbait asko zobea sortu behar dugu, baina gaur egunetikan jari gera etorkizuneko Estatu Errepublika hori marrazten. Okerezpanago, Inglaterrako Eskozian egin zanean, bere kanpaina zan, hobeto gaude zuekin. Espainia oso inteligentea ematen du, ez? Azkenean, zuek ere gurekin hobeto biziko zeate, eta azkenean, errixumeari ze inporta zaio. Nola biziko nahi, nola eragingo dit ekonomikoki independentea izatea? Lehen aipatu dut, dibortzioa, eta niretzako gauza bera da. Zu norbaitekin dibortziatzeko asmotan edo gogoakin baldin bazaude, besteak hori saiesteko modu bakarra da, zu berriz enamoratzea. Zuri oztopoa jartzen baldin badizkizu. Espainiak ez du hori egiten, guztiz kontrakoa egiten du. Horregatik, baina orduan eta dibortziatzeko gogo gehiago ematen dizu. Bai, ez da batere inteligentea ez da, bere haien aldetik. Alegia, tratu txarrak ez da bidea eta etengabeari ikusten hori, behin eta berriz. Behin eta berriz. Supremazismoa da hori. Bai, egia da ere zuk esan duzun aritik eta esaten ari zaretena erreaktibazioa eta ikusten dugu, bai, Katalunian ikusi dugu mugimendua, ikusten ari gara mugimendua eta oraindik luzerako izango dena, ezta? Baina ikusi dugu Euskal Herrian ere izan dela mugimendua, ikusi ditugu Bilboko manifestazioak, errepide mozketak, gazteak kalera atera dira. Eta gazteak ez dira kriminalak, gazteak dira eta indarra dute eta gogoa dute. Baina egia da ere ikusi genituela lehengo egunean irudi batzuk sare antifasistakok egindako manifestazio bat Voxeko kideen aurrean, eta hantxe ikusi genuen Smith jauna ertzainei esaten zer egin behar zuten gu jakin gabe, bapatean, Smith, ertzainen sailburu edo ez dakit zer izango zen. Ikus dezagun. Nos gustaría saber, para tomar las acciones correspondientes, quién ha autorizado a esa concentración, quién les ha dado autorización y por qué no es disuelta inmediatamente. Zaintzak 18 pertsona atxilotu zituen atzo, Vox alderdiak antolatutako mitinaren bitartean Kasilda Iturrizar parkean batuta zeuden manifestarien kontra oldartu eta gero. 18 atxilotuetatik 6 adinez txikikoak dira eta atzo bertan beren tutoren eskuetan utzi zituzten. Irudi horiek beldurgarriak esaten dizuet, Smith jauna papatean ertzain buru bihurtu zitzaigun Bilbon. 18 gazte atxilotuak errix esaten da, Katalunian egun dexente gehiagotan hartuta konparazioa hango herritarrak eta hemengoak zenbat atxilotu hemen arratsalde batean, kontuak ateratzako dira. Unai, irudi hauek ikusita zer esaten duzu, bai, eske hemen agian hortara ohituta gaude, edozein gauza eginda, erantzuna izugarria da. Bai. Hemen badago entrenamentua, gauzaetarako. Bai, hor bi plano bereziko nituzkenik, bat, esaten da, pena merezi du, hauen aurrean konzentra egitea hori nahi dute, eta guzti hori, ez? Eta bai, argi dago horrekin gero bozkak botoak irasiko dituztela Espainia aldean, eta horregatik egiten dutela. Baina beste aldea ere badago. Nik ez uste dute analisi hori egitea pixkat motz gelditzen dela, ez? Beste aldea da, eta historiak erakusten digu, fasistei aurre egiten ez bazaie, hasi egiten dirala, edo fasista normaltasunez tratatzen baldin badira, hasi egiten dirala, ez? Orduan, bi alde horiek ditu hauek etortzea, orduan epe motzeko irakurketa hori, edo epe luzeagoko irakurketa, ze fasistak endintxe dauzkegu, beti egon dira, baina orain lotxa galtzen ari dira, ez? Orduan, nik uste dute baietz kalera eta frente egin bartzaiela, eta
ez ditugula nahi, esan inbartzaiela, bai? Gainera ez dute aukera gehiagi behar oldarraldietako edo gartzelarako altsasun ikusi dugu. Alegia, itzaki gehiagirik gabe ere gerta daitekela, ez da, Tesa? Bai, noski, beldurgarria dela, eta beldurgarria da faxisten hori ez, erosotasun hori ez zuk aipatu dezuna ez. Horrein oso komodo daude, antza, ze, bueno, jendeak bozkatu egiten dira, baitere, eta hori ez da aztu behar. Kontua da, Ortega Smithek badauka aginterik ertzantzari ezer esateko, edo zein da Ortega Smith ona etorri eta hori esateko? Bartzai burua, bapatean. Nik horrez dut ikusiazten burua zenik, ez batzutan jartzen gara, joan da, hiritar arrunta bezala, hori bai, medio guztien itzalarekin eta Oain esaiazu guapoa dala gainera, bueno, miren, ja. Bueno, nik guapoak dira bakarrik ideologia ere nahiko normala daukatenak, Ortega Smith ezin da inoiz guapo izan. Bueno, baina esken nire Barkatu baino, Rivera eta Casado esaten du ere bai guapoa diala. Nik ez dut esan, baina nik badut nire alde iluna eta ez dut hemen esango orain. Eta esan Santia Baskale jartzen zaitola. Nik ere badut nire alde iluna, hori ez da. Esan nahi duena da, beha joan dela, herritarra junta bezala, eta egin duena... Alkandora eskatu zaizuta dena, berotasunan. Zea, joan da, hiritar bezala galdetu egin du. Jakin nahi dut, konzentrazio hori zeinek baimendu duen. Ni jakin nahi dut, zeinek baimendu duen eurena. Kanpotik etorri dira, zehatzea, pistera, sua pistera etorri dira, eta badakigu, etorri ziren bezala Altsasura, etorri ziren bezala Oreretara, etortzen diren bezala noiz nahi duten tokira, eta etortzen dira sua pistera, badakitelako horrek izango dula izugarrizko oihartzuna hedabideetan. Eta horrek ematen diela erreditua. Ez aurrean oldartzen zaion jendea, kasu honetan gazteak ziren, eta ni izugarri pozten izaten nolapait ikusten ari gera, esaten ari da jende bat, gazteak gaur egun ez diala implikatzen, ez diala mugitzen, bakarri mugitzen diala pensionistak, 78an mugitu ziren berak direla orain mugitzen direnak, eta bitarte honetan gazte izan geran guztiok mugitzen joan geran neurri batean edo bestean. Eta oraingo gazte dira ere, gauzak inporta zaizkionean mugitzeko gai dela erakusten ari da. Eta ni izugarri postutzen horrek. Baina nire galdera litzake herritar bezala, talde hori horren buruz da nahi, joango nitzake eta esango nion ni hiritar bezala, Ortega Smith bezala, galdetzen dut. Zeinek eman die baimena honea etortzeko herritarrak nola esaten da? Tentatzera edo provokatzera. Provokatzera. Eta nik Tesa galdetuko nizuke, zuk Ortega Smith aurrean izan da hiritar bezala zer esango zenioke? Zer esango nioke nik Ortega Smith? Hiritar xume bezala zure iritzia botako diozuna. Hombre, esango nioke fascistarik ez dugula hemen behar, ez hemen ez inon. Eta beste, ez dakit, ez esango nioke, beste mundu batean bizi dela. Bere privilegio, ez dakit zergatik dan bat fascista, egia esan. Asko sufritu durako txikitan, edo ez dut ulertu. Kolektiboren batek, beltzek, edo homoseksualek kalte egin diotelako momentu baten bere bizitzan. Osea, zenet oso autu persona da fascista izatea, ez oso gorrototik edo, ez? Hartutako ideologia da. Eta, ez? Orduan oso radikala iruditzen zait fascista izatea. Eta guztiz oso zabalduta dagoen sentimentu bada, beraz, ez da hain arraroa, ez da bere gaitza. Bueno, ez dira esango guapa da nik, hori ez dira enfermedad rara ez da, ez dizu galdeteko Euskal Herrira bueltatu, unai zure galdeteko izut, ja Urkullu guapoa da, ja ez galdetzeko bakarrik emakumei? Bai, karagarri. Txistua jotzen duen batez ere. Bai, ez da. Hor gustatzen zaizu. Baina, bueno, esan dugu gazteek mugitu direla, ikusi ditugu sare antifasistakoak, baina ikusi ditugu ere ernaiko gazte independentistak eta atera dira kalera eta beraiek ere ozen esan dute.
Exaspera korrupzio, falso grazia da. Ikusi ditugu gazteak ere, ozen, Unai, Mirenek zionarira zure galdetzen dizut, bai, egia da, ari gara hitz egiten desaktibazioaz, desmobilizazioaz, baina gazteak ari dira ere buelta bat ematen berriz ere. Bai, Kataluniakoarekin kointziditu du, ezta? Orduan Kataluniakoa badauka katalizadore puntu hori, ezta? Adibidez, nik ere nabaritu dudana izan da, azken 2 urte hauetan ere independentzien alde edo mobilizatzea edo herrietan gauza egitea oso zaila izan dela, ez? Pisua azken 2 urte hauetan, horrekan esan genuen bezala, instituzioetan eta alderdi politikoetan egonda, eta hauek beti horrea bialduko dute pisua, eta esango digute, bueno, zuen lasai, guk egingo ditu gauzak eta hitzarmena egingo dugu eta beste egingo dugu, eta guri ikusle papera egokitzen zaigu, eta halako batean Kataluniak erakutsi digu ez protagonista gehala. Ez dugula inungo ordeni behar, eta egun momentu batean ebaldin badugu ateratzen gara eta gauzak egiten dugula, ez? Alduntze bat eukitzen dula herriak. Eta hori da gertatu dara, nik uste dut. Eta horrek behar du, Katalunia izan da katalizadorea, baina Euskal Herrian izan gaitezke katalizadoreak ere bai, ez? Pixka bat, txoke bat sortzen den momentuan, aktibazio bat ekartzen du. Eta hor dago gakoa. Gure esaten zeguna da, ez guk gelditu, begiratu, guk egingo dugu, eta hori da azkenean. Eta ala eta guztiz ere egiten dugu. Zate, nik ikuste ditutenean Urkinaonako irudiak, Urkinaona plazako irudiak eta horrela, miresten dut. Ni gustatuko litzaiake horietako bat izatea, baina hemen bizitu ditugu. Niko gogoratzen dut, hemen Donostian bertan, herri harresian indarrez atera zituzten gazte guzti haiek, pasazut dituztenak ordu pila bat elkarri lotuta, euripean, eserita, indarrez atera zituzten, niko gogoratzen dut, ni goizeko 8etan sartzen izan Donostian lanean, baina hurbildu nintzen plazarretara eta 12 erdi bat gosaltzera konbidatu nituen. Nik arrotasun bat nuen momentu harretan gazte haiek egin zutenagatik, euren konbentzimendutik egiten ari zen, injustizia bat egiten ari zena, eta egin zuten ekimen bat, era bat pazifikoa izan zena, atera zituzten egurtuak, txikituak, bustiak, dendak eta zakoak falta, eta alata guztizera gaztaiek izugarrizko ilusioarekin bizitu zuten, eurentzako momentu historiko, baina oso dago dena dira momentu historiko, baina gazteak haientzat momentu historikoa bat zen. Eta guk, zorionez, protagonizatu ditugu momentu historiko asko. Noski ditugula inflexio puntuak eta ditugula piztuerak eta apalxeago gauden garaiak. Eta behar bada, Kataluniakoak erakutsi digu, ez dula zertan orain makalxeago egon beharrik, indarrak batu ezkero gainera, bakoitza bere aldetik tenkatzen badugu, orduan eta errexago hautsiko dugula soka kantak dion bezala. Baina guk eduki ditugu. Eduki ditugu, baina hemen ari gara, Tesa, ari gara hitz egiten alde batetik esan dugu, gazteak bai atera behar dira, eta pensionistak eta ez dira bakarrak hemen gaude 4, ezain gazte, eta ezain pensionista. Erdibide hortan gaudena, bale? Orduan, Tesa. Segurazki gure belaunaldia da nekatuak gaudenak. Ez que ematen du bakarkan Lapoiaren kontzerturako balio dugula gure kintakoak, ez? Badaukagu gauza gehiago. Bai, lengoan irakurtzen duen Twitterren edo, pensionistak kontua, ideologia mantendu dutela urteetan, eta orain denbora daukatela gainera. Marabila da. Claro, eta besteak gaude, nahiko lan, eguneroko bizitza trampa bada, noski, zentzu hortan. Zerrapatza gaitu eta ez daukago energiarik beste zerbait egiteko, ez? Borrokarako, ez? Baina nik uste nekatuta daudela. Emozioak multzen gaituzte, nahi eta esan, Lapoiaren azken kontzertuak izugarrizko arrakasta izan du, baina nostalgia eta penagatik bultzatutako arrakasta bat izan da. Lapoia jarraituko balu beste 10 urte, eta beste 10 urte izan bagenitu edo lituzteke joan zirenak ikusten. Guk ezakita aguantatuko nuke, baina Ebaristo hilda egongo da. Espetxa, Mala hierro eta muero, guapa. Nik esan daiteke Lapoia, niri... Lehen komentatu dugu, gu popera gera, nahi Madonna, Michael Jackson, Queen... Eta beste gauza batzuk ere, baina Lapoia ez. Baina ematen du horrelako nostalgia momentuetan, ematen du deni gustatu behar berritxarrak egin berdina, ez? Neri izaten diate, baina zure garaikoak diatan, bai, oaingoak ere nire garaikoak badia, zatiko oraindik ere bizirik nago. Baina nik ere ez daukat Lapoia entzuteko itxure. Bueno, zu zein gustatzen zaizu berari Madonna, zuri zein? Jo, asko.
Itoitz. Osa, dantza egiteko ACDC eta horrela bai, Bai, ni parranda baterako rockera ere bai. puntu ere bai. Bai, nik ere bai. Baina, kontzertu bat ikustekotan gaur egun nik Beyoncé. Fuera. Aldakak Hori mugitzera. zuk esan dezu ez nik, Nik espektakuloa, nik lo alto. Nahi, reggaetoia gustoko, ez da? Bai, Vale. Zagin dork esan dizu. Bai, oire suposatzen Bai, hon, oire bai. hortek. Holaxe da. Ba, gazte, Terreatzea eta, bai. hori da, gazten ingurun egon garela eta noski nola ez, hasieran esan dut, ez da? Altsasu ere hortxe daukagu buruan, eta larun batean Iruña manifestazio deialdia egina dago, erraldoi aurre ikusten dana, bereekin izan ginen Altsasun. Eskatzen dizuegu relatoa kontatzea, besterik ez. Eta hori lortu dugu. Edozein lekutan ailegatu da gure relatoa ere bai. Eta hori oso importantea da. Zeren besteak, relato ofiziala oso erraza da ailegatzea. Jendea erosotasuna pizten du telebista eta jasotzen du. Gurea oso zaila da. Horrekin konpetitzea edo gure relatoa eramatea, eta hori lortu dugu. Eta alde horretatik harro gaude. Hurrengo egunetan hortxe dugu urriaren 26-rako deitu dugun elkarretaratzea eta horrekin batera egingo den martxa, duintasunaren martxa. Duintasunaren martxa horretan Altsasutik ateako gara bizikletarekin eta Iruñara gerturatuko gara eta bitartean bide horretan sententzia desmontatzen saiatuko gara egingo ditugun ekimen ezberdinekin eta behin iritsita, Nafarroako auzitegira behin iritsita, bertan sententzia horren desmontaketa eskainiko diogu edo azalduko diogu jendeari eta nola ez berriz argi utziko dugu hau injustizia bat dela eta orain dela ja 2 urte eta piko hemendik kasua Nafarroatik atea zenean eta Marilera eraman zutenean bete zen injustizia bortitza eta barrabaskeri hori ez. Eta horretaz gain, ditugu hemen herrian maingurua, kontzertuak eta bestelako ekimenak eta guztia helburu batekin. Gure lagunak gartzelan jarraitzen duten bitartean, egun bakoitzean justizia handitzen ari dela hori salatzeko asmoz egiten dugu eta nola ez, kalean izarte ez ditugu laztuko eta ekimen hauekin bilatzen duguna da jendea gogora ditzan, gure laguna gogora ditzan, egiten dira elkarretaratze eta ekimen hauek, eta nola ez, Altsasuko kasuaren barrabaskeri hau berriz errepikatzeko argumentuak bilatu nahi ditugu, eta ekimen hauetan jendea elkartzen gaenean, elkarri begiratzen diogunean, ikusten dugu argi eta garbi hemen herri badagoela eta prest dagoela kanpotik etortzen dien eraso hauei erantzuteko, ez? Hortaz, bertan jarraituko dugu. Horregatik, 26an beste esforzo bat egingo dugu eta txirrindulaz ere joango gara. Espero dut lortuko dugula. Eta injustizia honekin jarraituko dugu salatzen. Bidea oraindik hor dago. Beste fase batean gaude, orain ja onurak eta Kastelako onurak aplikatuko dituztela, espero dugu. Eta gu ere ez gara geratuko horrela. Esaten dugu eta errepikatzen dugu injustizia honekin jarraitu behar dugula salatzen, orduan ja abokatuak aztertzen ari dira sententzia epaia eta etorkizunean ikusi behar dugu Tribunal Konstituzionalera joateko eta handik ze aukera dugun Estrasburgora eramateko eta horrela jarraitu behar dugu hau salatzen eta egiarekin beti aurrera. Horixe, azken hitz horiek, ez da, benetan unkitzen dute gurasoei entzutea. Gauzatxo bat eskatuko dizuet orain, titular bat bakoitzari Altsasuren inguruan, titular txiki bat, esaldi bat, Tesa? Titular bat, zer izan barko lukeen? Pentsatzen uzten dizut, Tesa. Nik, herri guzia atzean dutela, ez? Azkenean oso transversala den kontua dela eta herri guzia atzean daukatela. Miren? Ez da nerea, lapurtu egingo dut, Mertxe Izpuruak esandakoa da. Espainiar justiziak ez du aplikatzen kodigo penala, kodigo postala aplikatzen du. Tesa?
bai. Tarte izan dezu. Denbora izan dut, bai. Altsasuko gazteekin ikusten da benetan Espainian edo Zaragoza dela posible txarrera. Hortxe utzeko dugu, arrazoi guztia. Orain gauzatxo bat esaten dizuet, Katalunia zitzen dugu, Altsasuz zitzen dugu, baina ez dakit badakizuen edo ezagun aintzizuen, zerutik egun hauetan notizi berria datorkigu eta ikus dezagun zer datorren. Protagonismo hartu duen, zer iruditzen zaizue? Bai. Parra gutxi ikusi dizute unai, ezakila morrua edo... Gaur zerillo nago. Ez, nik hau azkenean da, Kataluniarekin lotuta gainera, nik ikuste dudana, pixka bat badago azken urte hauetan autoritarismora, lehen gutxi ez pasa, autoritarismora alderatzen nahi dela pixka bat Espainia, eta honek lortzen ari dena bai pixka bat hori pedigri demokratiko bat bezala, ez? Gainera esantzun Sánchezek, ez? Oin dala aste bete, gu nola ez gerala demokrata bida, Franco desobiratuko dugu. Hore guztiekin, ez? Hore guztiekin. Frankismoa jarraitzeko komila artean Franco atera inbartzan, ez? Horlako paradoja bat badago. Bai, arrazoi. Baina gu pixka bat ontaz hitz egiteko badakizuek gantxet inspektorea daukau, lehengo astean han izan genuen kalean farolen inguruan galdezka, eta orain Francoren inguruan galdetzera bidali dugu. Franco, ipurtxuria frango. Diktadore zikinaren gorpuzgintza edo hondakinak lekuz aldatu behar dituztela eta oilotegia astoratu da. Beraien ikurrinan oilozarra dutenen oilategia alegia. Baina herrixeak zer pentsatzen du gai honi buruz. Azkenerako ipurti zuri aukiko altzuen. Hau da, The Mummy Returns. Edo euskeraz, hezur batzu mugitzeko oila eta zarra. Bakizu ez, Franco hain hildakoen aranean dagoela eta aldatu behar dutela lekuz. Eta imaginatu, juten dira kaja altxatzea eta bizirik dago Franco. Franco zombi edo. Joder, pues, ez susto. Bai, joder. Zein gol luke? Egizian. Itxia. Egia da, bizi da. Ikusten da, egunero. Ordu, jazta. Eta beste gauza bat esango nuke gainean. Moztu bai, jarri pi. Hemen galdetzen, egun hau ez, Franco inguruan. Ez, Franco asko maite ez dute, bale. Gure Franco eta gure ez dakiz. Zer ikusi duzu, berena izan da jendeari galdetu eta ies egiten da. Ez Francoren inguruan dala, igual horretik akaso geldituko mentzian edo. Ez da, Tesa, zuri galdetzen baizu ez zer ez telebista, ez Francoren inguruan hau, noski. Orduan esan dezaket. Baina gauratzen zate duela zain beste Carrero Blancoren buruzko txiste bat egiteagatik, txio bat egiteagatik kartzelartuko zutela neska bat. Gauzak aldatzen ari dira, ez orain bromak egin daitezke antza denez? Edo igual asko garelako bromak egiten ditugunak? Gertatzen da, Carrero Blanco, Franco jarritako oinordeko kutxuna eta biktima konsideratzen dela. Beraz, biktimei farre egitea ez dago ongi. Franco bere ohean edo bere
ospitaleko ohean hiltzen ez, ez da biktima. Baina ez dut uste arazoa biktima zela, biktima bategatik farre egitea dago gaizki nonbait. Eta Carrero Blanco biktima zen, biktimario, biktiman joku honetan behai tokatu zitzaion fitxa, biktima. Nik sentitzen dut, baina gu parrez jarraituko dugu. Bai bataz, bai bestiaz, umorea behar degulako eta ez degulako gure burua egurtuko demo guztian. Gantxet inspektorea bidali genuen berriro, ez pentsatu bideo txiki hau izan zenik, askoz gauzak gehiago esan zizkiguten. Oin arte egindako kalte guzti. Frankok zein berko luke? Moztu pizkat, ez dut uretxean, ikestelen nahiz. Barkatu. Bueno, normatik, saiatzen nahi. Bai, ez, a ber, gauza da hori. O euskere kasi, o pixkat hemengo... Franko euskere kasi esaten duzu, bueno, hori soinua bat, amets batek, eskatuko nioke? Demokrazia izatea, demokratiko izatea, bakarrik hori. Eta honekin pentsatzen dut, mentalitatea eta ohitura da dena aldartuko duela, baina hori milagro bat herri hondan. Bai, baina, super socorro. Vale, oso ondo. Eskerrik asko. Pero a mi padre acabó con él, o sea que de bueno y de vivir bien, algunos, como siempre, pero ¿por qué dejan que hagan todas esas alabanzas aquí? Que es otro terrorista y dictador. Turn down for what? Turn down for what? A una grande y libre. Arriba España. Ikusi dugu hor berriz ere argi esan du emakume horreke, hemen ere esaten ari zian jode dukesa de Alban itxura omen zaukan Andreak, baina izu. Esan du euskeraz erakutsiko liokela Frankori eta dukesa de Albak kanta batzu gaztetizkien euskeraz, eta hori erakusten zuen arrotasunez, gure ohiko bisitaria zen, eta San Ignazioren himnoa bintzait, ederkia beste omen zuen. Eta okerrena da euskaldun batzuk gustora egongo ziala bere entzuten esaten ikusten, nola emakume hau gertuko daukagun? Bai, gaine hori bizi izan dut, ni Pasaido Ibaneko naiz hortzez, eta beha kutxunazun, Pasaido Ibanera joatea eta kasakamaran bazkaltzea, eta batzuk arrotasunez esaten zuten, eske honea bazkaltzea, dukesa de Alba ere etortzen da. Bai, beti eman dio, ez? Donosteri kategoria dukesa de Albak etxea eukitzea eta... Bueno, orain bere zeneak izango duen. Bai, orain dela gutxi. Bai, orain dela gutxi egon ziren, kriston festa, eta hemen Euskal Herriko medioetan agertu zen, gurean ez. Azken galdera egin genien herritarrei eta izan zen zer egin Frankoren ezurrekin? Erraustegia ere iaian martxan daukagu, ez da? Agian horretarako balioko luke? Igual gobernu berriz intentatu hartzen eta igual banda bat roi antizombiz, beran un poco peleatu edo. Bere alagitakin edo zein litzateko, solomilo goxo bat o karne metxa? Ezer, aragi horrekin ezer. Eta saldetako ere? Deus ez. Ezurrak edo ezingo dia aprobetxatu gan? Ustela dena, ustela... Zuk ezautuko zenun, frankismoa? Bai, egin dizkone, hoi guardia egin dizkone. Egarrekin zen itun orduan zuk? Ya lo creo. Orduan, zein godu Franko kateatzien? Kateatzen badien behin gutu lanteia, behin lehen bizan ez lanteia, Ze beharko luke, ze krema beharko luke aurpegia? Orain, en plan, zombi Franco, krema demokratiko bat, en plan, gente engainatzeko edo. No, ni orain liberala naiz, edo, tipo interekonomia, jendea izan. Apa, gaixo, galdera txopare bat, ez? Hondakinei buruz da, Frankon hondakinei buruz. Frankon hondakinak noa bota berkuliak, organiko, errefusa o garbigunea? Ez dut bat ere argi, nola botako nituzkeen, bai, behira, inzineraro da esaten du, Asensiokin ditzengo dugu. Venga, aurrera ba. Ikusten ari gara nodoak aurpegi asko dituela gaur egun, baina zaila da, esaten ari gara, zaila da ikusita sare sozialak eta hainbat bidetatik dauzkagun irudi, bideo eta mezu guztiekin zaila da errealitatea izkutatzea. Hala ere, errealitate hori izkutatu nahian askok manipulaziora jo dute. Realment l'únic que estem fent és autodefensa,
Estem farts de que es consideri violència quan l'únic que estem fent és defensar-nos. Quan no hi ha la policia, no hi ha hagut mai disturbis, no hi ha hagut mai violències. I si estem considerant que això és violència, què estem considerant quan s'està disparant gent per creuar el Mediterrani? No pot més les ganes de canviar la puta societat que la por que tenim a dins el cos. Si poses barricades aguantaràs més temps i més notorietat, més imatge, més fum, que ho vegi el món. No ens podem quedar a casa, és política de la por. Ho hem de fer com a defensa per tot el que portem aguantant tots aquests anys, que sense fer res ens estan acribillant, doncs hem perdut la por y hem de donar una respuesta. En primer lugar es acabar con esta oleada de violencia que ya es Kale Borroka. Es un grupo de cruceristas que ha llegado a la ciudad de Barcelona desde Estados Unidos y hasta ahora hemos estado nosotros con ellos, serán un grupo de unas 40 personas aproximadamente. Marcel, buenos días. Hola, buenos días. Explícame, ¿de dónde vienen estos cruceristas? ¿Qué trayecto han hecho? ¿Y cómo les habéis explicado y preparado para lo que están viendo ahora? Pues el total son unos 84 viajeros. Empezamos en Lisboa y es un barco de 100 personas que va por el Mediterráneo. Paramos en Sevilla, Málaga, en Tánger también, Valencia y terminamos aquí en Barcelona. Llegamos ayer y hoy con todo el tema de la manifestación, lo que hacemos en el barco es explicarles las dos posturas, las dos visiones. Por una parte, por qué hay gente que está aquí pidiendo la independencia, protestando, por qué hay estas manifestaciones, y por el otro lado también por qué hay parte de la población en Cataluña que no quiere, que quiere seguir siendo parte de España. Y aprovechando que hay la concentración está aquí, los hemos traído para que vieran que los catalanes somos gente pacífica, somos gente de paz, no ha pasado absolutamente nada, son gente, todos mayores de 65 años, y han podido caminar aquí sin problemas. O sea que no sé qué aparece porque he estado viajando, no sé qué aparece bien en la prensa, pero esta gente puede ver con sus propios ojos que en Cataluña somos gente de paz. Miquel, la verdad es que se ha sorprendido bastante, son estos cruceristas. Claro, me decía también Ana, por la noche no los sacáis del hotel, cuando hay los disturbios y todo eso. Llegamos ayer por la noche, entonces no hemos tenido ocasión, evidentemente, claro que no les vamos a sacar, donde hay 4 personas y no sé cuántos centenares de policías, Mossos d'Esquadra y Policía Nacional, que básicamente empiezan los disturbios cada noche. Bueno, pues muchísimas gracias, Miquel, un saludo. Ez daki ondo kazetari horrek ze kolleja jaso zuen gero itzuli zanean lanera. Osea, Ana Rosa Quintanak lehenengo eman zionala, past, hartu eta eman, bete-betian. Baina naizue, badakizue, bada bestelakorik. Imaginatzen duzue zuek ETV-ko zuzendaria gaur egun Ana Pardo, etzaitatako Ana Pardo publikoko egunkariko zuzendariak esaten duena esaten? Entzun. Una cosa es la resistencia, que son los contenedores, y otra cosa es la violencia, que son, por ejemplo, las pelotas de goma. Dicho esto, se produjeron este tipo de altercados en el mayo del 68, pero si es que no hay violencia. En Asturias, en el barrio de Gamonal en Burgos, en la reconversión de los astilleros, en Murcia, en Bolivia recientemente, y consiguieron lo que querían. En Francia negociaron con el gobierno. ¿Quién negocia aquí por esta gente? ¿Quién está negociando aquí por esta gente? ¿La gente a la que vamos a votar el 10 de noviembre? Hombre, es que dan ganas de no votar a nadie. Hemen bate baino gehiago kresta jarri du dagoeneko. Asier, ongi etorri, hor geneukan, butaka zure zain azken ordukoak ekartzeko kontatu diguzu? Bueno, sekzio hasteko dudari gabe, hasteko albistea denarekin hasiko gara. Se está apunta palak erabili dituzte Kataluniako violentuek Polizia Nazionalari eta baita Mossoei ere harriak jaurtitzeko. El Confidencial medioak eman du notizia hau, esklusiba hau, eta guk noski gaurkoan kolpez-kolpe saiora ekarri nahi izan dugu. Ez dakit ikusterik badugun, albistea hor, hortxe. Alaxe dio literalki, notiziak. Zesta punta palak azaldu dira Bartzelonan, hauek ezen ditu edozeinek erabili, aditua izan behartzara eta horrelako bat manejatzeko, horrelako eskularruak Kale Borrokak erabili zituen bere garaian, badirudi Polizia Nazionalaren ikerketaren arabera Euskal Herriko profesionalek parte hartu dutela Kataluniako kaleko istiluetan, eta hori izan daiteke, zesta puntako palak aurkitu izanaren arrazoietako bat. Horretaz gain gogoratu gerrilla urbanoko klaseak ere eman izan direla Kataluniako eraikuntza okupatuetan urte askotan zehar, eta gehienetan irakasleak euskaldunak izan direla. Hori El Confidencial medioak argitaratutako albistea. Egi bakarra?
Egi bakarra. Bai, zesta puntako saskiak erabiltzeko jakinin berdala, ezin ditula edotzinek erabili, ez dakit inoiz jarri duzuen, baina imposiblea. Bueno, egongo da jende hau sinesten duenen noski, ez? Egongo da jende hau sinesten duenen. Nei, beldurra ematen diana da, zesta puntarekin hau egin badue, trontzalariak edo aizkolariak hartzen dituztenean zer? Bueno, motozerrak erabiltzen zituen. Hollywoodek erabiltzen zituen, ez dakit ikusi duzuen bideo famatu hori pelikula harretan non. Miren, aurreratu egin zara, esan behar genuen, Jonathan Nere sorgin aldeatea da. Claro, hemen txolariak, euskal txolariak hortxe azkar ibili dira, Jonathan Martínez izan zen lehenengoa dokumentazio lan sakon baten ostean, albiste honen jatorria zein den ikertu zuena, begira. Vida o muerte contra los indios, que el desfiladero de la muerte está llena de disparates. Estos vascos emplean la cesta punta como arma de ataque. Bueno, gainera, okerrena da, hainbeste, revueloren ostean, saio hasi aurretik sartu gara albistean, eta oraindik hortxe jarraitzen duela, ez? Du, ez dela rektifikaziorik, rektifikaziorako asmorik. Honezkero jendea jakingo du, irudirik ez badago ez dela egia, ez? Esanet, dana dago dokumentatuta gaur egon, Baina ez da gauza berria, ez? Hemen Euskal Herria hori beti gertatu da gauza. Ni gogoratzen naiz Bilboko gaztetxe itxi zutenean, horre eskeleto bat azaldu zala esan zuten, benetazko eskeleto bat, eta plastikozko eskeletoitako bat zan. Eta horrelakoak Euskal Herrian 1000 daude. Bersio ofiziala da, horrelako... Eta lehengo astean, Barcelonan ja lertzea harrapatu zutela helio bonbona bat metxa piztuarekin. Helioa hori sinesgarriago egiten zait, hau eta motozerrak, benetan. Hemerotekari begiratu ezkero, hengo dira holako okerrak. Motozerrak hori da kontua, izan ere zoritxarrez, ez dira Bartzelonan poliziaren aurka erabili diren tresna arriskutsuenak izan. Entzun bestela, Polizia Nazionaleko agente honek zer kontatu duen. Es la puta guerra, nos han atacado con todo. Nos han tirado lavadoras, hornos, picos, palas, hachas, de todo, rodamientos, tornillos, nos han atacado con motosierras. Pues bueno, es una puta locura esto, y te queda toda la noche. Bueno, hortxe ezakite. Zertu du horrek. Nahi esan, pues igual, animatu ezkero besteok ere hartzeko, Halloween ederra pasadu horrek. Txileko polizia ikusi da irudietan, egun hauetan ere, ez da kargatzen hasi baino lehen, sustantzi berezi batzuk hartzen, ez dakit, agian... Ez dakit, olako zerbait behar du, zeratik horrek Halloween gaua aurreratu egin du. Ez, baina, osarri geratzen da, hitz egitea oso horreza dela, eta batek esan dezake, edozein tontak, eromen, erokeri, eta jendeak zinistu... Eta gelditu egiten da. Hori da. Eta, klaro, eta niko orain, abisoa mareantez, zein dago munduan lavadora bat botatzeko gai dana? Perurena, eta nietxo salalegi kontuz, hor gauean izena jarri diziotzu Audientzia Nazionalai, iso bakarri dio. Horiek ere euskaldunak izan. Okerrena ez da horrelakoak botatzea, okerrena da horrelakoak botatzen dituztenei, hotxa ematea, Espainian gertatzen den moduan, eta horrelako adibide gehiago ditugu begira egun hauetan, zer nolako kazetaritza ikasgaiak eman dituzten, Espainiar estatuko hainbat mediok. Una chica que se quiere hacer famosa, déjala, Miquel, que la vean en su casa. Que nosotros sí que respetamos la libertad de expresión de todas las personas. Veo una botella de jabón, eso verde que hay justo al lado de la harina. ¿Es una botella de jabón de fregar, de limpiar los platos? Sí, que lo han tirado quizá para que los agentes se resbalen. La verdadera cara de Barcelona, la gente anónima que sale a la calle con la manguera, con la garrafa, con el barreño, con los extintores. Ahora mismo aquí no hay disturbios, sí que hay mucha gente joven que ya va con las litronas en la mano, con la lata de cerveza, y eso es lo que advierte la Fuerza de Cuerpo de Seguridad y Estado, que cuando empiece el alcohol a hacer efecto, todo acabe derivando en la cale borroca callejera. No, mi hijo no es violento, mi hijo sale, como yo estoy aquí, yo soy violenta por estar aquí. No lo parecéis, pero eso nunca se sabe. Ah, vale, como vosotros, vosotros podéis ser violentos de otra manera. Amaitzeko, esaiazu pixkat zoriontsu utziko gaituzula. Profanazioneko zoriontzeko notizia da, baina zer gehiago. Bueno, saiatuko naiz, aste honetan La Polla Records hain modan dagoela aprobetxatuz, nik haien kantu mitiko batekin, esango dizu eta gur datorren astera arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zure nahi dezuen arte.
Regina, Mater Misericordia, Mater Misericordia. Bueno, ikusi duzue salbe eta salbe. Salbe bihar ikusiko ditugun irudiak. Baina ez da hori bakarrik, ez da? Orain badaukagu beste bideotxo bat, ez banago okar? Hace un sol de carajo, hori da, ez da, batzuk esaten dute, hain itxu daudela, denbora gehiegi begiratu ziotelako eguzkiari. Miren, hainbeste urteta gero, hainbeste hitz egin dugu gaur, bihar profanazio famoso hori esaten dutena. Alegia, diktadore, hiltzaile, sarraskitzaile baten ezurrak hor baldin badaude, hori ere beste zalantza dela, aterengo dutela. Horrez dalda benetan guri inporta beharko litzeukena berarekin nahi duten egitea, hor zenbat euskaldun dauden ere, zenbat gure zurdura dauden, zenbat desagertu dauden, ez da? Zenbat familia arteko dauden eskatzen ari direnak, ez? Bere etxekoak etxean eduki nahi dituztela, bere herriko hilerrietan eduki nahi dituztela, eta ez direnak uzten, ez? Hilobi horiek irekitzen, bere etxean obiratzeko. Ni behin egon nintzen Paco Etxeberriak egindako desobiratze batean, eta niretzat hunkigarria izan zen, baina familiarren reakzioa, hainbeste urte pasa ondoren, personalki ezagutu ez zuten persona baten gorpuzkinak berreskuratu eta goxo jaso ahal izatea oso importantea zen. Ni uste dut momentu harretan bestela ideologikoki horren alde nengoen, eta horregatik nengoenan, baina uste dut momentu harretan jabetu nitzala zenbaterainoko mina zegoen jende horrengan, eta zenbaterainoko importantea den biktima horien memoria berreskuratzea. Tesa, maitzera goaz, ondorioz beste aipamen txiki bat eskatuko dizut. Franco hil zenean, hemen jendeak Euskal Herrian askok txampainarekin ospatu zuten, bihar ospatuko duzu zulotik ateratzea edo agur benor? Agur benor, osea, hori baditzarazoa, Francoren gorpuzkinak horregotea edo nahi duten lekuan egotea. Ez, kontua da hemen, bueno, Espainian, badagoela jende asko beste mundu batean, mundu paralelo batean bizi dena, ez? Eta hori, osea, onartzen den arte zein den realitatea benetakoa, ez? Bide bazterretan dauden hilakoak ateratzen ez dituzten bitartean, eta egin dezatela Francokin nahi dutena. Arrazoi. Unai, instituzioetan daukagu, Franco. Zer egin horrekin? Bai, alaxe da, independentzia da punto. Zengo dugu, besta beste soluziorik. Euskal Errepublika. Euskal Errepublika, horrekin bukatuko dugu. Mila esker, irukote hemen izatetik. Plazerra oso harina egin didazue, oso gustagarria eta ziur nago horretxean zaudeten guzti hori ere berdin irudituko litzaizuela. Urrongo bate arte esan dizuet, esan nien miren dauna iri taparra egintziaten hemen ditugu berriro, kontuz Tesa. Zuere jarri zaitugu jomugan. Eta zuei, amaitzeko etxekoei, nostalgia puntuarekin berdintzait, han izan itzen iragan asteburuan eta izugarri gozatu nuen. Lapoiarekin amaituko dugu, bale? Ondo pasa txintxoak ez izan, eta datorren asteazkenera arte, aio.